Ondo da, hurrengo bideoetan zatikien inguruan arituko gara, bale? Zenbaki hamartarrak ikusi ditugu, eta orain zatikiak, bai, euren artean ikusiko dugu moduan erlazio handia baitago, bai? Beno, zatiki baliokideak zer diren? Adibidetxo batekin hobetu ulertuko dugu. Omaimak pastel baten 2 bosten jandu, eta izanek 4 hamarren. Zeinek jandu zati handiagoa? Bueno, omaima, hau zebaldima da gure pastela, 5 zatitan zatitu pastela eta berak horietako 2 janditu, bai? Beti dakigu moduan izendatzaileak esaten digu zenbat zatitan zatitzen dugun, bai? Unitatea eta goikoak zenbakitzaileak zenbat hartzen ditugun. Izanek 4 hamarren, beraz pastela 10 zatitan banatu eta berak horietako 4 janditu. Eta argi eta garbi ikusten den moduan, biek zati bera jandute. Hau da, 2 bosten eta 4 hamarren zatiki baliokideak dira. Bale, goazen ikustera, 2 zatiki baliokideak diren jakiteko 3 era, bai, edo 3 modu. Lehenengoa, zenbaki hamartar bera adierazten badute. Zenbaki hamartar bera. Bale, adibidez, 5 eta 3 Zer egin barko dugu? Zenbaki hamartarrera pasa. Nola pasatzen genuen zatiki bat zenbaki hamartarrera? Zatiketa egiten, bai? Goikoa zatibekoak, zatiketa hori egiten, lortzen dugu zatikia hau 5 hamartar moduan dela 0,2, bai? Eta bestearekin egingo dugu berdina. 3 zati 15 kasu honetan ere ematen digu 0,2. Beraz, ikusten dugun moduan, 2 zenbaki hamartarrak berdina direnez, badakigu 5 eta 3 zatiki baliokideak direla. Bauze, lehenengo metodoa, bai? Zatiketa eginda. Bale. Bigarren metodo bat. Zatikiak simplifikatzean, zatiki berdina lortzen badugu. Bale. Beste 2 zatiki hauek. Simplifikatzeko, badakigu, bai, alik eta gehien simplifikatzeko, bai, zatiki laburtezinera heltzeko, egiten genuen goikoa eta bekoa zenbaki berdinarekin zatitu, baina topatu dezakegun zenbaki handienarekin zatitu. Eta hori, badakigu dela, zatitzaile komunetako handiena topatzea. 12 eta 20 kasu honetan, bai. Eta zatitzaile komunetako handiena, kasu honetan, 12 eta 20 4 da. Beraz, badakit, zatiki hau 4rekin zatituz gero, goian eta bean, lortzen dudala 3 bosten, bai, ja, simplifikatu dut hasierako zatikia. Bestearekin, berdina egin barko dut. 18 eta 30 simplifikatzeko, zatitzaile komunetako handiena topatu beharko nuke, kasu honetan 6, beraz goian eta bean zati 6 eginda, topatzen o lortzen nuen zatikia simplifikatuta, bai. Kasu honetan ere 3 bosten. Beraz, badakigu 12 hogeiren eta 18 eta 30 zatiki baliokideak direla. Eta nola ditzen genion, lehen esan dut baina, gehiago simplifikatu ezin den zatiki honi, bai? Hau, alik eta gehien simplifikatuta lortzen dugu 3 bosten. Hau ja, ezin dugu simplifikatu gehiago, ez dagoelako zenbakirik goian eta bean, 3 eta 5, haman komunean ez dago zenbakirik zatitzen dutenak, ez? De hecho, zenbaki lehena dira. Beraz, nola ditzen genion azkenengo zatiki honi ja gehiago simplifikatu ezin den honi? Gogoratzeko, zatiki laburtezina, bai? Bale, eta zatiki laburtezina beti lortzen dugu, zatiki batean, alik eta zatitzaile komunetako handienarekin zatituz zenbakitzailea eta izandatzailea. Bale. 2 zatiki baliokideak diren jakiteko, azkenengo modu bat falta zait. Bale. Gurutzean biderkatzean, emaitza berdina lortzen badugu. Demagun lehengo 2 zatikiak, bai, badakigu baliokideak direla aurregatik probatu dugulako, eta esate digote gurutzean biderkatuta. 12 bider 30, biderketa horrek ematen digu 360, eta bestetik 20 bider 18, honek ere ematen digu 360, beraz, lehen esan dugun moduan, 2 zatikiak baliokideak dira. Hau etxek dira 3 forma, ikusteko 2 zatiki baliokideak diren. Bale? Bale, ederki. Nola lortu zatiki baliokideak? Orain, nola lortu ditzazkegu zatiki baliokideak? 2 eretara lortu ditzakegu. Amplifikazio bitartez edo simplifikazio bitartez. Demagun, 12 bai?
amplifikazioa zer da? Amplifikazioa da, ematen diguten zatikidea, edo daukagu zatikia, biderkatuta goian eta behan zenbaki berdin batekin, lortzen dugu zatiki baliokideak, bai, kasu honetan amplifikazioz, bai, adibidez, goian eta behan bider bi egiten badut, emaitza da, 24/120, hau, bestearen zatiki baliokide bat da. Bider 3 egin dezaket, goian eta behan, eta beste zatiki baliokide bat lortuko dugu, bider 4, beste zatiki baliokidea, metodo hau da amplifikazioarena, bai, biderkatzearena, goian eta behan, zenbaki berdinakin. Eta simplifikazioa, zatiki bera hartzen badugu, ze izango litzateke, goian eta behan, zenbaki berdinarekin zatitzea. Bai, zati 2, adibidez, 6/10, zati 3 egiten badugu 12/20 goian eta behan 4/20, eta bar, bale? Horrela bakigu, azkenengo gehiago zatitu ezin dugunean, zatiki laburtezina, lehen esan dugun zatiki laburtezina, lortzen genuela, bai? Orduan, honek bi era topatzeko zatiki baliokideak. Bueno, guzti hau ulertu duzuen ikusteko, honako bi ariketak egitea gustatuko litzaidake, bale? Sin más, da, praktikatzeko aurrekoa, bale? Venga.